Itxura guztien arabera, garai onak dira kooperatibagintzarentzat Euskal Herrian. Kooperatibek inguru hauetan tradizio luzea duten arren, azken urteotan loraldi berri bat izan dute. Batzuek aipatzen dute hemen dela 5. olatu kooperatiboa. Baina olatu berri horrek ezaugarri bereziak ditu. Kooperatibismoa ulertzeko modu berri bat ekarri du. Eta kontzeptu berri batzuk ere bai. Ekonomia sozial eraldatzailea. Ez da besterik entzuten bazterretan. Baina zer da ekonomia sozial eraldatzailea? Normala pentsatzeko tarte bat behar izatea iraitz. Guk ere badaukagu sentsazio hori. Denak dabiltzala ekonomia sozial eraldatzaileaz hitz egiten, baina inor gutxik azaltzen duela hori zer den edonork ulertzeko moduan kontzeptu akademikoetatik kanpo. Ea, egin dezagun saiakera bat. Benetako ekonomia eraldatzailea da, bizitza erdigunean jartzea arlo ekonomikoan baitxabe, eta kolektiboan pentsatzea, eta kolektiboan onura hortan pentsatzea, eta gizarte justo baten alde, itxia arlo ekonomikoan baitxabe. Bestelako logika batzuk gaientzen dian ekonomia bat bultzatzea, ez? Ez daukana bere horretan bakarrik etekin ekonomikoa, ez? Oso gauza simplea. Ondo bizi, ondokoekin berdintasunean eta bizi naizen herriari zerbait aportatuz, behar duen zerbait aportatuz. Nik neure kabuz bakarrik baino, taldean askoz ahalmen gehiago daukat. Alegia, lehia versus elkarrekin. Elkarrekin gehiago aldugu eta elkarrekin beste zerbait erekitzen dugu. Jendeak behetik egindakoa horizontala eta solidarioa. Lana dena ez soldatagatik egitea. Bai da gauza bat, asko egite duguna, baina etiketa hori jarri gabe egite duguna. Ekonomia jarduera bat itia, baina pertsona eta planetaren zaintzan oinarrituta. Zer dan ekonomia soziala? Hori, pozez bizitzen den lana eta arduraz egina, ez? Badira azken aldian asko entzuten diren kontzeptu gehiago ere. Adibidez, ekintzailetza. Baina ekintzailetza ulertzeko ohiko moduaren aldean beste eredu bat ari da sortzen Euskal Herrian. Kolektiboa, tokiko sareetan antolatua eta eraldatzailea izan nahi duena. Eredu horretan sinesten dutenak formatzeko sortu da KOP fabrika, eta bertako parte hartzaileak dira bideo honetan agertzen diren lagunak. Haiek azalduko digute zehatzago KOP fabrikak zer eman dien. EITZ-ben horri zentzua ipini dotzela, diskurso bat gehitu dotzela, hori igual bere sekarren handako izan da gehiago tresna multzo bat ikusi dela eta hori euren proiektuan aplikatziak bidea itxenko berraztasun horrek emon debela. Euskal Herrian norbait proiektu bat aurrera eraman nahi dunean, eskaintzen zaizkion aukerak orain arte izan die ekintzailetza tradizionalarenak edo ez da tradizionala nola ditu, ez? Askotan exito individualean oinarrituta edo startup ereduan, ez? Izan zazu ideia geniala eta hortik egin zure enpresa eta aberaztu zaitez kasi edo saldu zure enpresa, ez? Eta netzako fabrikaren helburua eta lortu duna ere da erakustea badagola egiteko beste eredu bat, hau da, zu proiektu baldin bagazu, bizitza proiektu bat, ekonomikoa, hortik bizi ahal izatekoa, badagola aukera beste modu batera egiteko. Beste modu hori da kolektiboagoa, tokiko beharretan oinarritua, saretua, beste batzuekin konpartitua, gizarteak dituen beharrak eta erantzuteko proiektu sozialak eraikitzean. Batetik, eman dizkit oso tresna zehatzak egitasmoari forma emateko, ezur mamitzeko, baina baita ere, eman dit testuinguru bat. Testuinguru igual pixkat batetik teorikoa izan daitekena, ez? Eta gero baita eman dit testuinguru bat, agian pertsonalki edo eragina daukana, eta da mikroklima bat indarra ematen dizuna, ez? Ezin det hortatik ahal det hortara saltoa ematen laguntzen dizuna, eta da taldea. Neri bat ez behin doztana, jakintza teknikoak eta jasotzeaz gain, ezin doztana ilusio baten egotia denbora guztian. Ikustia ez dela zu bakarrik kontrakorrente doian hori, ikustia bagaela batzuk, eta gure bizitza erdigunean jarri nahi dugula arlo ekonomikoan be. Ekonomia sozial eta solidarioaren naiz da proiektua. Hortan kokatzen genuen, baina asko teorizatu gabe eta hortan asko sakondu gabe. Orduan, hor gehiago sakontzeko balio izan digu, baina baita tresna teknikoetan ere asko lagundu digu. Proiektua nahiko handia da, ideia pila bat bagenitun, baina honek bai lagundu diguna izan da maila batean
ordenatzen, gauza bakoitza bere lekuan jartzen, proiektua bera ere faseka banatzen, eta erresten azkenean lan-karga kentzen alde batetik, eta lana egiteko moduak ere ikasten. Kop fabrikan atera dugu argazki bat orain arte zein dugun, eta balio izan dugu eman dizkiguten tresnekin eta balioekin aurrera begira zer egin nahi dugun ekintza plan polit bat sortzeko. Batez be niretzat oso garrantzitsua izan da prozesu honetan babesia, akonpainamentua. Izan ere, aprendizaje itxerakoan, neunik bakarrik sentitzen naz, eta Kop fabrikak egin zauena zen nolabait bai formakuntza aldetik, baina baita tutoritza aldetik nolabait lagundu duzte bide horretan. Kolektiboan lana egitea gustatzen zaigula normalean. Normalean ere ez dugu diferentziarik izan nahi zure ondoan lanean dagonarekin. Guztio nahi dugu ondo bizi, baino ez besteen gainetik jarri bai. Olako gauza oso primarioak ematen duna, ez? Ekonomiaren munduan disruptiboa dela, olako gauza primarioak jendeak oso errez ulertzen ditu eta barnean daramatza orokorrean. Kop fabrikak badu bere kurtso amaierako bidai partikularra. Bartzelonara joango dira ikasleak eta irakasleak. Baina ze asmorekin doa zara? Bartzelona da toki bat horrelako esperientzia eraldatzaileak, neurri batean ekonomikoki autonomoak, bere buruaren oso jabe direnak, konzentratzen diren leku bat. Horregatik da ona bereziki esan, eta oso espazio txikian konzentratzen delako proiektu asko eta gaina oso anitzak orokorrean. Hoi ere Euskal Herrian egin dugu, bisitatu ditugu hainbat proiektu, baina Bartzelonan aukera ematen du, bi egunetan proiektu mordo bat ezagutzeko. Gu parte sentitzen gara Bartzelonako mugimendua hemen sortzen den olatu kooperatibo berri hori guretzako gauza berdina da, baina hango laguntzen digute. Irudamatxotik ere animatu ginen Bartzelonako bidaira. Eta bazkaltzeko ezleku batean egindako geldialdian, Amaia Oleagak azaldu zigun asteburuan zer ikasteko aukera izango genuen. Lehenengo aldiz entzuten duzunean, Koopolis hau, bestea, Impuls Kooperatibo, Grupo Ekos, ideia bat badaukazu, baina diskursiboki heltzen zaizu, ez? Oso ezberdina da, eta beti insistitzen dugu lurraldean txertatua izan behar dela ekonomia sozial eraldatzailea, hor ikusten duzu zergatik, ez? Osea, nola intziditzen duen benetan, jendearen bizitzan, jendearen egunerokotasunean, nola den autu bat eta nola den egingarria eta horren arabera bizi zaitezkela, ez? Eta hori ikustea, Bartzelona bezalako hiri kaotiko handi batean nola garatu daiteken, politia da. Guk azkenean espazioaren erabilera, ez daukagu hain fisikoki errotua nonbait, ez? Eta Koopolis bezalako leku bat ikustea edo kan bat jo konplexua bera, ez? Beste dimentsio bat ematen dio, uste dut dimentsio errealago bat ematen diola guk planteatu nahi dugunari. Iritsi ginen Bartzelonara, justu Koopolis proiektua aurkezten zuten egunean. Kanbailon, ekonomia sozial eta solidarioa garatzeko sortutako proiektu bat da Koopolis. Kop fabrikarekin antzekotasun handiak dituena eta inspirazio iturri ere izan dena. Toki eta une ezin aproposagoa Kop fabrikako kurtsoa amaitzeko, eta toki eta une ezin aproposagoa asteburu kompleto bati hasiera emateko. Gracias y felicidad per fer Koopolis, porque para nosotros creo que va a ser un referente, para la gente que trabajamos haciendo intercooperación en Euskal Herria va a ser un referente. De hecho lo ha sido, incluso en el tiempo en el que ha sido una idea, para nosotros ha sido una idea que nos ha inspirado a crear Cofábrica. Nosotros no tenemos un espacio así, nosotros trabajamos con espacios distribuidos en diferentes locales, pero creemos que es muy importante para la gente que quiere hacer economía de otra forma, quiere transformar sus vidas o el entorno que les acompaña, haciendo de su trabajo su herramienta de transformación, pues es muy importante trabajar el cooperativismo transformador, y creo que crear esos espacios, esos lugares donde se pueda hacer eso es básico para que podamos transformar todo esto, todo lo malo que nos acompaña en
nuestras vidas, ¿no? Entonces, eso, eskerrik asko sortzeagatik, guretzako Kofabrika, Ko57, Ciutat Invisible, Santza auzoa, guretzako erreferentea dira, guretzako gure anai arreba zarete eta zorionak eta aurrera.